Bueno, bideo honetan jarraitzen dugu gatzirutarretikin, aurreko bideotan ikusi dugu izendapen sistematiko eta estok izendapena, eta honetan ikusiko dugu izendapen tradizionala. Izendapen tradizionala agertuko da lehenik eta behin anioia, hau da estok izendapenean atzean agertzen zena, eta ondoren metala bat tradizionalen bezala jarriko dugu hipo oso, osoiko edo perikorekin. Vale, adibide batekin argiago ikusiko dugu. Daukagu kaltzioa, kloroa eta oksigenoa. Lehenik eta behin, hemen apuntatzen ditut bakoitzaren oxidazio zenbakiak. Lehenengo pauso izango da metalaren balentzia jartzea. Kasu honetan, balentzia bakar daukanez, plus bi, erraza izango da, gero egingo du adideat, zeinetan aukeratu beharko dugun. Plus bi jartzen diet hemen goian. Vale. Bestetik, kloroaren kasuan ez dakigunez, zergatik lau oxidazio zenbaki posible dituenez, jarriko dugu hemen goian, isa bat. Eta oxigenaren kasuan, minus bi. Estok kasuan egiten dugu genuen bezala, orain egin behar duguna da, ez metalaren oxidazio zenbakiak kalkulatu behar dugu. Zeran kalkulatuko dugu, urrengo moduan. Estok kasuan bezala, Hemen, ez erakartez bada, horrek esan nahi du, bat eta bat dagoela jarrita. Egingo dugu, hau, bider hau, plus bi bider bat, plus bi. Orain, bi honek eragina dauka hemenko barruaren guztian, beraz, plus, bi, bider, eta zabaltzen dugu parentesia. Egiten dugu bekoa, bider goikoa, bat bider isa, isa. Bi bider minus bi, minus lau. Eta hau guztia eman behar du beti 0. Molekula neutro bat daukagulako. Orduan, orain egingo duguna izango da, kalkulatuko dugu zein den isaren balioa, ekuazio hori bete dadin. Daukagu plus bi isa, bi bider minus lau minus sortzi, berdin 0. Orduan, bi isa izango da, sortziken biren berdina dela 6, orduan isa izango da 6 zati bi berdin 3. 3 hau agertzen da kloroaren oxidazio zenbaki posilen artean, beraz, ondo egin dugu. Vale, beraz badakigu ja, kloroak erabiltzen duela plus 3 eta kaltzioak erabiltzen duela plus 2. Orain pentsatu behar dugu atxizkietan, hipo oso, osoiko eta horrelakoetan. Hasiko gara, ez metalarekin beti. Ez metala, lau oxidazio zenbaki ezberdin ditu, beraz izan daiteke hipo oso, osoiko eta periko. Kasu honetan gaudenez izango da oso. Hurrengo pausua da oso bihurtzea ito, beraz daukagu ito. Hori alde batetik. Beraz, kloroa izango da, kloroa gehi ito izango da klorito. Hori da, gure lehenengo zatia. Hori egiten zaio anioia. Klorito. Klorito agoratzen dugu. Kloroaren oxidazio zenbakiak kalkulatu dugu isa honen bitartez 3 dela. 3 denez eta lau ezberdin dituenez txikiena ez baina hurrengoa oso izango da. Eta hurrengo pausua anioia lortzeko da oso bihurtzea ito. Beraz daukagu ito. Kloro gehi klorito. Hori da gure anioia. Eta egin jarri behar dugu metala, izango dela kaltzioa, eta jarri behar diogu hauetako bat. Kaltzioak balentzia bakarra daukanez, beti izango da iko, kasu honetan ez dago dudarik. Balentzia bakarra dagoenean, gogoratu beti iko jartzen zaiola. Beraz izango da klorito, kaltzikoa. Klorito, kaltzikoa. Baita ere esan behar dugu, balentzia bakarra daukatenean, ez gara gehiagin sartuko eta, baina balentzia bakarra daukatenean aldatu alzaiela izena. Eta klorito kaltzikoa deitu beharrean, iko kentzen zaio, eta baita ere idatzi daiteke kaltzio klorito. Bagoaz beste adibide batekin. Vale, bagoaz honekin. Gertatzen den hemen, da berunak ez daukala balentzia bakarra, bi balentzia baizik. Orduan, egin beharko duguna da, aukeratu hietako bat, banetzea bat jarri, eta nik aukeratuko dut txarto dagoena, ikusteko ze gertatzen den txarto dagoenean, eta gero ondo jarriko dugu. Arazoak hemen jartzen duenean da, aukeratzen badugu egokia ez den balentzia, helduko gara leku batean zinetan arazoak izango ditugun, eta berriz ere hasi beharko dugu prozesua. Bale. Orduan, jarriko diogu plus bi. Sufrari isa eta oksigenoari minus bi. Eta hemen behan dauzkagun zenbakiak izkutu duta, hemen da bat, eta hemen bat. Beraz, bat bider plus bi gehi bi bider parentesia honengatik, bi bider, eta bendakagu bat bider isa, bi bider minus bi, minus lau, eta honek eman bardu, 0. Bi gehi bi isa ken sortzi, berdin 0. Bi isa berdin sortzi ken bi, berdin 6. Isa berdin 6 zati bi, berdin 3. 3 izango litzateke sufraren oxidazio zenbakia, baina 3
ez da hemen agertzen. Beraz horrek esan nahi du, txarto dagoela, ez dela posible. Zergaitik guk aukeratu dugun lehenengo hau, ez delako zuzena. Eta orain, bigarrenarekin saiatuko gara, eta bai helduko gara, oxidazio zenbaki posible batera. Orduan, jartzen diogu hemen plus lau, hemen berriz ere minus bi, eta hemen berriz ere isa. Eta geratzen zaigu bat, bider plus lau gehi bi, bider bat, bider isa, bi bider minus bi, minus lau, eta honek guztiak eman behar du 0. Lau gehi bi isa, ken sortzi, berdin 0. Bi isa, berdin sortzi, minus lau, berdin lau, isa, berdin lau zati bi, berdin bi, eta hau bai dela oxidazio zenbaki posible bat. Beraz, bi gauza lortu ditugu. Alde batetik badakigu berunaren balentzia dela plus lau, eta beste alde batetik badakigu sufreak erabiltzen duen balentzia oxidazio zenbaki izango dela plus bi. Beraz, ja egin dugu lehenengo eta bigarren pausa. Hirugarren pausa pentsatu behar dugu zeintzu diren atzizkiak. Sufreak irudituenez, hipo oso, oso eta hiko. Beraz, kasu honetan, izango da, hipo oso. Hurrengo pausua da, oso atzizkia ito bilakatzea. Beraz, bihurtzen dugu hipo ito. Hemen barruan sartzen badugu sufrea, hiposulfito lortuko dugu. Eta hori da, anioiari izena. Horretik idatzi behar duguna, hiposulfito. Eta orain jarri behar dugu metalaren izena, bere balentziarekin. Hemen bi balentzia dauden, ez txikiena izango da oso eta handiena hiko. Kontuz, ze metalari gero ez diogu ito eta ato jarri behar. Hau bakarrik da anioiarekin, metalarekin geratzen gara hirugarren pausu honetan. Beraz, jarri beharko diogu ikorekin, baina ez da beruniko. Gogoratu batzuek daukatela izena arraroa eta nahita jarri dut berriz ere ikusteko hori. Beruna tradizionalean atzean jartzen denean da plumbiko, horrela, plumbiko. Beraz, hau esan litzateke, hiposulfito plumbikoa. Eta horrela guztiekin. Lehenik eta baina aurkitu behar dugu zein den metalak erabiltzen duen balentzia, horretarako joan gaitezke frogatzen eta bakarrik bat egokituko zaigu oxidazio zenbaki posible batekin, baten batek pentsa dezake, baina igual aukera ezberdina daude plus bi, plus laurekin eta plus lau, plus birekin, ez lasai. Erabiltzen bauzue balentzia bat txarto dagoena, ez zarete inoiz helduko hemengo zenbaki batera. Horrek lasaitasuna eman behar digu, eta aurkitzen dugunean bat, nahikoa da. Plus birekin ondo ematen bait frogatu behar ditut beste guztiak jakiteko txartagoela, ez. Lehenengoa ondo badaukat, listo, horrekin gatzen naiz, eta listo.